Egunon Euskal Herria. Egunon Euskal Herria. Egunon Euskal Herria. Bueno, gaur hasiko dugudan disko berria, izango da disko ireki bat, eta gonbidatu nahi zaituztet denoi parte hartzera diskonen taxutzean. Taxutu. Egingo dudan disko berria izango da sare sozialetan egiten den disko bat, hitzak eta kantuak, eta egunero saiatuko naiz edo naiz bizpahiru egunetan behin diskoa nondik nora doan azaltzen. Eta hemen saiatuko nitzakena da zuen parte hartzea bultzatzen eta sustatzen. Egunon Euskal Herria deituko diote esperientzia honi. Disko irekia izango da, eta animatzen bazeate, letra bat proposatzea, esaldi bat, melodia bat, joango gera, poik integratzen diskoaren barrunbeetan, eta agian denon artean ikasiko dugu nola egiten den disko bat. Gauza da, egin ditudala ja, 12 disko, eta orain arte, oso konten, ibili naiz, musika gintzan, baina nahiko nuke zerbait berria proposatzea, eta esaten den bezala liburu ireki bat, disko ireki bat, hasiko dut gaurko egunarekin, sare sozialetan egongo naiz, YouTubean eta Facebookean, han hemenka. Eta mezu honen bitartez hasiko nintzake esperientzia berri hau zuengana helarazten. Saiatuko nintzake hori, egunez egun, nora doan diskoa, zertan nagon, ze melodia egiten ari naizen, ze gitarrarekin, ordenagailuarekin egingo ditut base batzuk, gero gonbidatu musikari batzuk. Oroar etxean egindako diskoa izango da. Eta horrela egunon. Ze nolako diskoa izan behar den? Disko irekia, aurreritzirik gabekoa, eta nahiko nuke landu hip-hop, reggae, dantza musika, breakbeat, hip-hop, atetzen dena pixkat, dub musika ere bai, poiki, gaur hasten dugu diskoa, denon artean, nahi zarezkero, eta, sare sozialetan izango duzute nun idatzi, nun bidali gauzak, horrela egingo dugu. Egunon Euskal Herria.